Baionako Libre Plum elkarteak 20 urte bete ditu. Beren xedea da haur eta gazteei irakurzaletasuna sustatzea. Arratsaldeon ikus-entzuleok, Nerea Olaso lankidea egonda beraiekin solasean proiektu hau sakonean ezagutu dezagun, baina aktualitatea eta kultura ere biltzen ditugu hemen eta datozen 10 minutuetan guztiak eskainiko dizkizuegu. Ongi etorri! Akitaniak Nafarroarekin eta Euskal Autonomia Erkidegoarekin osatzen duen Euroeskualdearen presidentzia hartu berri du eta eskualdeko hautetxeek heldu den urteetako bide orriaren berri eman dute. Egitasmoen artean, Akize, Baiona eta Donostia arteko bidaia tren bakar batean egitekoa geroz eta gertuago dagoela esan dute. Oztopo tekniko guztiak kenduta, nork edo nortzuk kudeatuko duten erabakitzea geratzen da. Urrengo urteetan edo gure muga zonaldean eta konkretuki Dax, Baiona, Donostia ardatzean zenolako eskaintza, tren eskaintza izan beharko genuke eta zenolako gero gobernantza eta zer egin beharko genuke tren eskaintza hori izateko, ezta? Ferroviaire des trains du quotidien. Duela 20 urtetik ari gara Donostia eta Baiona eta Akize arteko trenbidea hitz egiten. Hemendik gutxira, orain bai, egin berri dugun azterketa baten emaitzak jakinaraziko ditugu. Les derniers obstacles à lever. Trenbide zabaleraren seinaleen eta homologazio arazoak dira gehien bat konpontzekoak. Horien inguruko txostena aste gutxian amaituko dute eta behin erantzun teknikoak eskuan, kudeatzaile publikoek eskaintza eginen dute eta ikusiko da beraz nor arduratuko den, SNCF, Renfe, Euskotren edo pribaturen bat, edo bat baino gehiago. Eta orduan emaitza hauekin jakingo dugu gero garraio autoritateek zer egin beharko luketen mugaz gaindiko tren hori edo mugaz gaindiko tren eskaintza hori izateko. Beste egitasmo batzuk, mugaz gaindiko langabezia zerbitzurako leihatila bakar bat irekitzea, Polanpluarekin eta lanbiderekin harremanetan dira eta gobernantza eraginkor bat lortzea dute xede. Zerbitzua daukagu konkretuki mugaz gaindiko langileak laguntzeko haien egunerokotasunean oztopo pila daudela, bai fiskalki, administratiboki eta bar, beraz laguntza hori eskintzen diegu Euroeskualetik, baina urrengo bai plan estrategiko berri honetan eta konkretuki urrengo 2 urtetara begira zerbitzu hori hobetu nahi dugu, ezta? De 4.000-5.000 travailleurs transfrontaliers sur notre territoire. Mugaz gaindiko 4.000 eta 5.000 langile inguru ditugu hemen, eta askotan ez dute informazio asko jasotzen eta administrazioko langileek ere ez dakite beste administrazioetan nola funtzionatzen duen. Il y a des changements de personnel, ils n'ont pas toujours accès, je dirais, à l'information en temps réel. Horretarako departamentuarekin, elkargoarekin eta herriko etxeekin eskumenak partekatu beharko dituzte. Orain arteko lanaren adibide bat dagoeneko martxan dagoen Eskola Futura egitasmoa arrakastatsua. Beraz, esan genezake, proiektu arrakastatua izan dela, eta orain ez daukagula behar konkretu hori iparraldeko irakaskuntzan. Baina horrek ez du esan nahi, ez dugula honekin jarraituko, eta urrengo urteetan, pixkat gure interesa da, mugaz gaindiko eta eleaniztasunari buruzko proiektu egonkor bat izatea eta azkenean gure Euroeskualdearen helburua beti hori izan da, ezta? Gure lurraldea benetan lurralde eleanitza izatea eta gure 3 hizkuntzat erabiltzea. Mugaz bi aldetara 30 irakasle postu bermatu dira dagoeneko. Libre Plum haur eta gazte literatura sustatzen duen elkarteak 20 urte bete ditu. Bertako langile den Anarekin hitzordu egin dugu urte hurren bereziaz hitz egiteko eta dagoeneko kulturarloan erreferentziazko izen bilakatu den elkarte hontaz solasteko. Hastapenean sortu zen liburua eskolatik ateratzeko eta liburuari beste edo manera ludiko bat emaiteko liburua deskurriarazteko. Haurjainitzek eskolan bakarrik zutelako lotura liburuekin, beraz hori zen helburua. Baita ere, helburua da publiko guztiak hunkitzea, eta bereziki liburutik urrunduak diren publikoak. Eta baita ere, badugu prebentzioan parte bat egiten duguna, beraz, iletrismoari aurka egitea ere gure helburuetako bat da.
Hastapenean Baiona txipian egon ziren, San Espiritu ostean Santa Katalina karrikan eta duela 3 urtetik ipar Baionan daude, Santa Gurutzen. Eta gaur egun irakurtzaletasuna bizirik dagoela uste duanak. Haur batzuk egia da badute liburuaren irudi biziki eskolak bat eta hori da bereziki. Biziki eskolari lotua da eta beraz ez da plazerari lotua bortxaz, familietan ez dutelarik libururik edo guti. Baina gero sortzen delarik haur batek bortxaz historioak maite ditu. Ez da existitzen historioak maite dituen norbait, gero handitzen den maneran aldatzen da, baina aurrei historioak eskaintzean beti ongi pasatzen da. Gero nerabentzat oino beste zerbait da, askotan adin batetik aurrera pixkat gelditzen dute irakurtzen, edo gero hainitzek irakurtzen dituzte mangak edo komikiak, eta jadanik irakurketa da, eta guraso hainitzek uste dute ez dutela irakurtzen, ez dutelako elebegirik irakurtzen, baina beste irakurketa forma bat da. Gero bortxaz pantailek toki handi bat hartzen dute gaur egun, eta horrekin egin behar da. Etxe bizitza hauetan 4.000 lagun inguru bizi dira. Herrialde eta kultura anitzetakoak horregatik garrantzitsua da oso libreplumentzat hemen izaitea. Heldu diren pertsonetan baditugu auzoko pertsonak, auzoko familia asko, eta hor zinez behar bat bazela ditu dugu, eta familia hauek ez direla bortxaz heldu liburuak direlako, eta familia asko justuki kultura idatzitik edo aski urrunduak dira, baina aurrendako eskaintza hori izaitea behar bat zen hemen. Baina hala ere, ondoko familia zonbait heldu zaizkigu ere, bereziki familia euskaldunak ondoko egietatik eta batzutan urrunagotik ere izanak ditugu Endaiatik edo Barnekaldetik. Euskarak ere toki hartu du urteen poderioz elkartean. Euskara aski berandu sartu zen elkartearen bizian. Ekiparen barne behintzat euskaldun bat izaitea hasi da duela 7-8 urte, janen nuke. Baina hala ere beti izan da sede hori euskara elkartean sartzeko, eta orain justuki helburua da elebiduntasunera iristea, eta bada proposatzen dugun eskaintzan, baina bada elkartearen funtzionamenduan ere, osotasun bat da. Eskolekin ere lan egiten dute, partaidetza garrantzitsua da baita mediateketan eta aisialdi zentroetan. Irakurketa landu behar den gaia dela argi duanak. Liburua ez dela bakarrik eskolan erabiltzeko zerbait, behiz gauza bera jaiten dut, baina jokoa mila manera zerabiltzen aldela, jostatzeko, lasaitzeko, gai batzuk aipatzeko, eta saiatzen gira, justuki liburua ez bakarrik irakurketen moduan, baina forma ezberdin hainitzekin erabiltzen, batzutan sortzen ditugu jokoak, egiten ditugu eskulanak eta tailertxoak liburu batzuen inguruan. Albezain bat manera liburura aujak ere ekartzeko eta liburua ez gehiago zerbait sakratua bezala gelditzeko, baina plazera eta jokoan artean den zerbait ere bezala agertzeko. Hilabete osoan zehar, egon dira gaualdiak, ikusgarriak, jokoak eta abar luze bat. Aurtengoa, urte hurren borobila eta berezia baita. Hiriburuko leinua dantza taldeak saskinaski ikuskizun berria eskaini du Azparneko Mendeala gelan, eta ondotik Zarena Zarelako konpainia izan da sorkuntza berri batekin, parez pare. Arberuako ikastola sustengatzeko egindako gaualdia izan da eta irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte.